Bueno, garazi urte berri on. Urte berri on, Laura. Luis arte, esan behar da urte berri on. Ez dakit atzo kaletik pertsona bat ikusi nuen beste pertsona batik, eta urte berri nio plan, a ber. Nire ustezia. Bai. 15 egun, no, ostean, pues, bai, bueno, eta hau ateratzen denerako, ja, kasi... Kasi duda da. Ja, egin zenituzten proposamen horiek, jautzi ditugu. Hiru aldiziaz. Osea... Bueno, zer modu zabe? Egin duzu horrelako zerbait? Bai, nola ditzen da erderaz? Propósitos. Propósitos de año nuevo. Pues, tipo dieta, gym, evidentemente, ¿es? ¿Es? Nire kasuamenta. Escuchamos, pero no juzgamos. Ez dakit, eta bestela, pues yo que sé, ez dut egin. Orain asmatzea. Es que niri iruditzen zait. A ber, zerbait... Despropósito bat da. Ni propósito, ni despropósito. Osea, propósito bezala, pues no sé, biziri jarraitzea, alik eta ondoen... Básicamente hori. Yo que sé, ondo inguratuta, palante, ez dakit. Básicamente. Simple, baino... Ondo, sin más. Lortzeko modukoa. Osea, jartzen badut orain izatea, ez dakit. Pues Britney Spears, pues igual... No, es que aurrekoan entzun nuen podcast bat, eta hitz egiten zuen, claro, propositoa oso ondo, baina ez duzunean betetzen, ez? Sortzen den hor egoera hori, da desastrosoa. Bai. Es un drama. Bastante. Egia da, beitu daukat bat. Cuenta. Bueno, igual bat baino gehiago. Karrera bat bukatze, eta gidatzeko karneta ateratzea. Publikoki esaten badut, a ber, txas! Abiadura hartzen duen. Entzun duzu ez? Karrera maitzea eta karneta ateratzea. Eta karneta, pues... Ez dugu esango noizko. Simas, hori ondo dago. Ateratzea. Bai. Ya está. Noizko, pues, aldugunerako. Eta bizirik jarraitzea ere, no? Nire ustez bastante lor jarria. Batzuen ustez, hilko ginen ja espaldi, no? Pues, por lo que sea, baina cariño, no jarretzen dugu. Sí. Zurea? Ondo. Ez daukat, me parece estúpido. Bizirik jarraitu nahi gara, sí. Osea, ez, porque ez dira betetzen. Osea, no. Ahí va, ez esan hori orai. Frustrazioaren kontua, eta esango dut, niretzat oso frustrantea da orduan, ez dut jolastu nahi frustrazioarekin. Ez dut pentsatu nahi lortuko dela zerbait, eta gero de repente, spoiler, no, se cumple. Bai, nahi dut dirua, adibidez. Pues, adibidez, Wikifit, garazi. Ez bromada. Nik ere, open to work. Bueno, venga, ya. Oso gaizki gaude, entramos en bucle. Bueno, eta apurrak izan dituzu, bai? Bai. Bai, sinistu behar dut. Bai, pues a ver, pues hori, liburutegian. Es que... Que exótica, liburutegian. Bueno, esa inbeste ikusita zoma gente dagoen. Ikasten egon zera. Saiatzen, bai. Haciéndome la lista. Siento yo guapa. Meto la lista. Baina, bueno. Uste egin duzu gaur. Vale. Es que dara mat egun asko ibakarrik. Urte hasiera komplikatua da, batzutan. Bai, sos. Grazi. Pues nada, jarraitu ez. Bai. Zutzen egin duzu, opariak izan dituzu. Ba, ez, baina, bueno, bai, autoparitu dizkiot nire buruai gauzak, como, está muy bien eso. En plan, eta musikarekin egon naiz oso entxufatua, jabete honetan, eta egingo dut promo moment bat hasi de Face, oso eskertua nago, azkenaldian entzun ditudan bi musika talderekin, bai, voy a ser una moña, sí, lo soy. Baina, Olaia Inziarteren eta Malko baten CD-arekin egonaiz bueltaka, CD-ekin. Eta, pues, baleatik ere, eskerrak eman nahi dizkiet, pues, igual publikoki, eta inbeste negarri egiten ez dakigun, ez, oiei laguntza eskaintzeagatik. Osea, izan dira CD batzuk, oso unkigarriak, eta igual ere urtarria delako. Osea, se viene el subidón y se viene el bajón, baina hori, hemendik besarkada bat. Bai, musika inpolita egitagatik eta hain unkigarria.
De ahí, mi colega... Bueno, nik entzun dut asko Benitoren diska berria. Ez dakit, nik ja negar egin dan ator, orduan nahi dut egin dantza. Egia esan. Argazki gehiago bota behar nituen. Vale. Adibidez. Zerbait esatearre. Oso ondo. Oso ondo. Bakoitza Dagoen momentuan, hori ere, filiekin. baliagarria. Bai. Oso ondo. Beti osola eratzen gara, pues bakoitza, cosas. Así Eta es. punto. Oso ongi. Bai. Bueno, eta honen ostean, ez? Honen ostean, desatasko egiko... ikusten, eski justo, lehen esan dut asko trabatzen naizela, pum. Bueno, hori, desataskoa egiten lagunduko digu gonbidatuak, edo ez, presiorik ez. Igual eta askatu gaitezke gehiago. Bueno. Bai, hori ere. Nor dator gaur? Pista garazi? batzuk emango ditut. Pista batzuk, bota, venga. Bueno, beste batzuetan gertatu ez zaigun bezala, osea, izena sartu dugu, bueno, bilaketa espazio horretan, oso ezaguna den espazio horretan, eta atera zaigu informazio pila bat, osea, como artikuluak ez dakizena, gero pertsonala ez. Ez decir, non dago zure Wikipedia? Ez dago? Agian sortu barko Nik ez genuke. dut aurkitu. Ez. Wikipedia, vale, mal. Eta gero, claro, sako elkarrizketa eta artikuloietan, no seke, argazki pila bat, eta, joder, argazki guztietan irribarrez ateratzen da. Guztietan. Momentu honetan ere ez dago barrezka, ez dago irribarre batekin. Ez dakit, igual tip batzuk eman behar dizkigu, porque la tía sale en plan... Espectacular. Pero bueno, gaurko gonbidatuaren inguruan, ipuinak kontatzeko abilezia ederra dauka. Dinosaurioak imitatzen ere onena, da. Gezurra badirudi ere, arabarra da eta euskera ez daki. Beste bat? Lo tiene todo, no sé si tiene tierras o no, baina bueno. Galdetuko dio, edo ez. Umore absurdoaren erregina da ere, zaratak egiten profesionala. Itzaz ez dakit, baina zaratekin, fantasia. Patatazale amorratua. Amorratua. Uste dut bere dietaren base bat ere badela. Egunero, patata. Agian zerbait pasa daiteke, patatarik ez badu gaten. Aste beten. Galdetu aldigu gero. Gero, Les Bobeboeko kidea ere bada, Josunerekin lan egiten du. Creo que con eso... Spoiler oso handia. Spoiler handia daukagu. Ondo pasa genuen Josunerekin, hemendik musu bat. Antzeslanak ditu ere Aitor Binagretekin. Bueno, ez dakit, jada asmatu ez baduzue, pues, no sé, pues un poco de revisión, ¿no? Ez badute asmatu izan buruan egongo da. Laura, nor dator gaur? Gaur, gurekin, Ane Guevara. Ongi etorri. Gaurkoan ez daukagu bigarren abizenik. Oso gai. Ja, ez dakiz agatik. González de Aspuru. Ai, ba! Eta ez dugu jarri. Ane Guevara, González de Aspuru. Hori da. Guevara eta Aspuru daudela ondoan, herriak. Wow. Anda. Ez dakiz egertatu zen. Kasualidadeak hor? Bueno, ongi etorri, Ane. Eskerrik asko. Zemo sabeanen. Ondo. Ondo. Posik. A ver qué pasa. Oso ondo. A ver. Bueno, ikusi usunez, hasieratik pixkat ataskatuta gaude, baina, bueno. Ataskatuko gara batera. Oso gehiago. Dikesi. Okastuko gara, bai. Bueno, Ane, a ver, azteko, horrela, lasai azteko. Bai. Nongo azara, nondik zatoz? Vitoriatik. Familia guztia da Gasteiztarra. Wow. Osa, gertukoa, Amama igual pagano zen jaio zen, bueno, cosas. Baina mundu guztia bizi da nire familian Gasteizen. Oh, wow. Edo jaio da, desde luego. Eta Aldezarra izan da beti nire ingurua, egia esan. Ez naiz oso periferikoa izan. De vida. Venga, bai, Gasteiz. Vale, Gasteizko Aldezarra. Bai. Hor inguruan. Hor mugitu naiz gehien bat. Vale, beitu. Bigara. Pues ya estamos. Zuez. Ni ez. Bueno. Laura, listo mundo.
periferia. Lako bizkarra, y así, no? Baina, bueno, beitu, gure amamak ere auzokideak, praktikamente. Ah, vale. Cosas. Ezagutuko ziren, igual. Pues seguro. Galdetuko diego. Vale. Bueno, wow. Bale, ane Gasteiztarra alde zarrekoa. Bai. Oso ondo, ane. Nik galdetu nahi nizun ja asteko pixkat berotzeko Venga, bai. asunto, ez? Bai. Karo, ane Guevara ipuin kontalaria. Osea, Ja. ez, ane Guevara... Osea, ane ipuin kontalaria, ane antzerkilaria, ane Guevara, ane asekas, ane... Ane. Bai, ez dakit, gero ukidu puntxin, Ane Guevara ipuin kontalaria, ze ume batzu bila deitzen haute Ane Guevara, como tal. Ordua digo, bueno, pues, ez da gezurra, baina, bueno, batzuetan un poco pedante, gelditzen da, horrela umeak kaletik, Ane Guevara, digo, madre mía. Lentzero, que ez dauka bizena, eta Ane Guevarak bai. Baina, bueno, uste dut pegadizoa dela ere bai, eta hartzen duela indarra Ane Guevara. González de Aspuru gelditu zaitu hor pizkatatzean, claro, horre ere un poco culpa, baina bueno, la culpa no existe, no pasa nada. No. Eta horrela ja gero ere badago beste zeo zer esateko, ez, Ane Guevara zer gehiago, pues ya está. Baina, bueno, hori Ane Guevara. Baina lagurentzako Ane. Vale. Bai. Eta hainbeste kareten, osea, dituzu kareta pila bat. Noraino ane ipuin kontalaria, osea, no, Ane Guevara ipuin kontalaria, da ane, edo, osea, muga hori, zaila da, ez da zaila, osea, Ja. zenbat ane dago Ane Guevara ipuin kontalarian. Adibidez. A ver, Ane Guevaran pila badaude. Vale. Porque pertsona asko gara denbora guztian, ez? Osea, segun horekin, segun zer egiten duzun. Eta egia esan, Ane Guevara ipuin kontalaria oso ane da. Me pongo seria, baina ipuina kontatzen hasi nintzenean, konturatu nintzen, edo kontatzen duzu zutik, o esto ba fatal. Eta orduan, oso nire izaeratik kontatzen dut. Orduan, Ane Guevara ipuin kontalaria ere da ane, Vale, baina lanean. vale. Eta ane da ipuin kontalaria ere bai. Ja, ere bai. Da bat iburrillo, baina bai, Ane Guevara ipuin kontalaria ere da ane. Vale. Eta claro, Ane Guevara antzerkilaria da? Edo Ane... Osea, igual, ari gara pixkaten buklean Ja. sartzen. Galdera da hori, osea, noraino zaren zu, osea, como... Nik ikusi zaitugu rol desberdinetan, paper desberdinetan, baina, bueno, Aneren zerbait ere badago hor, ez? Bai. Ez dakit nola bizi duzun. Bai, gainera justo egiten dugun antzerkian, bai lesbobe-boben, bai pertsonalki, bai aitorrekin, beti dago zeo zer oso natural ateratzen dena, edo nahi dugun atera, edo, eta orduan beti sortzen dugu, osea, ez goaz, jo que se, 100 años de soledadeko paper batetara. Ba egiten. Literatura. Gaur zuekin literatura saio bat. Hori, orduan, erabakitzen dugu laguk zer adierazi nahi dugun, nola egin nahi dugun, eta orduan oso erresa da ane horretatik sortzea. Orduan, ane beti dago. Tope. Ahí queda. Claro. Asome. Eta hemendik aurrera ere, Ane Guevara González Daizpuru, Aspuru. Aspuru, barkatu. Xarekin. Euskera klaseak hemen alean. Bueno, eta hortaz aparte, hori Aneren Bai. parte bat. Eta gero, bueno, ez dakit, denbora librean edo, ez dakit, zer egiten duzu, zer gustatzen zaizu egitea? Bueno, antzerkia ikustea asko gustatzen zait. Batzuetan igeri egitera noa, baina entre propósito de año nuevo y querer, da hor tarte horretan. Baina, bueno, igeri egitea gustatzen zait, kutsikalea asko gustatzen zait, kontzertua gustatzen zaizkit, kafeak, barreak, txokolatea, Jode, divino. aceitunak, Beitu. gildak. Me encantan. Orduan, Gildazalea. bueno, pues, por ejemplo. Por ejemplo. Vale. Bueno, uberotzeko ariketa bat, Vale. Oso erreixa, egin dizugu oso sarrera erreixa, no? Bai, bueno, hori berak esan Broma, beharko du. broma, osea. Ane asko, baina... Bai, Bai, sartu naizea piñon. Vale.
Bueno, pixkat ordenatzearen, nahi dizugu galdetu pixkat, ipuinen inguruan, zergatik ipuinak? Ze momentutan, azten zara ipuinekin bueltaka, noiz hasi zinenekin, no? Hau hasi zen, unia egin nuen magisteritza, HH, eta amaierako kurtsoan zegoen irakasle oso on bat, gero izan zela nire gradu amaierako irakaslea, edo tutorea, edo ez dakit nola den hori, eta aurreko praktiketan egon nintzen odona praiz eskolan, izan zela nire eskola ere bai, eta oso gustora, eta asteartero egin behar nuen liburutegiaren inguruan zerbait, eta orduan asteartero ipuin bat kontatzen nuen. Eta praktika bukatu zirenean, ume horiek gogoratzen zuten asteartea zelako ipuina kontatzen nuen eguna. I dije, bueno, bien. Eta orduan horra aukeratu nuen gero gradu amaierako lanean aur literatura, eta, eske voy a quedar fatal, Gazeni zuen abizena, pues se me ha olvidado. Asmatu dezakezu, gero. Gero jarriko dugu gainetik. Vale, esango du Jose Luis, baina zen Jose Luis. Manu López Gazeni. Vale. Eta berarekin hasi nintzen aur literatura ikusten, eta sartu nintzen ipuin tradizionaletan, porque nik neukan hor dikotomia, ipuin tradizionala, txano gorritxu, feminismoa, ez daki zer, baina gero esaten nuen, dira, betidanik iraunduten ipuin hoiek. Eta gehienetan umeek eskatzen dituztenak. Eta horra zen, zer dago hor, iraunduena, baina egiten digula pizka bat malestar, baina ez dakiz ere, eta orduan hasi nintzen hor ipuin klasikoetan pizkatarakatzen, eta flipatu nuen, eta orduan, horrek ireki zuen leio bat nire bizitzan, eta oso intuitiboki hasi nintzen ipuina kontatzen. Así, intuitiboki, con mucho morro, eta horrela, baina gero ja, ikusi nuenean, funtzionatzen zuela intuitiboki, esan nuen, jarri pizka bat honetan, porque oso ondo pasatzen dut. Eta orduan hasi nintzen hor tiki, eta, fíjate. Han pasado unos años. Me dedico a esto. Kaletik zoazela, eta es muy notalaria. Eta badaukazu, ez dakit, ipuin, ez dakit, orain esan duzunarekin, bai, ez nekien nola esan. Kutxuna da polita. Egia esan, ataskatu nahi horregatik, aitortzen dut. Baina badaukazu ipuinen bat izan klasikoa edo ez, horrela, ez dakit, berezia dena zuretzat. Ditut pila bat, baina egia da, ditut bi. Venga, bat helduentzako eta beste bat umeentzako, naiz eta biak izan aldiren bientzako. Baina umei hasi nintzen kontatzen Kili txikia. Eta da, liburutegi batean topatu nuen, txoritxo bat eta lehoi bat, baina bada asko maite dudan ipuin bat, eta oraindik ere kontatzen dudan ipuina. Eta nik uste dut, izan zela lehenengo ipuina, benetan landu nuena, ni bakarri, con todas mis cosas, baina eta ondo atera zena. Eta horren zen, ostras, hau bai, porque aurretik egin nuen saio bat, que fue horrible, porque aukeratutako ipuinak ziren horribleak ez, baina saiak. Eta hau ez da ipuin erresa, baina asko gustatzen zai kontatzea, eta gainera da ipuin luzea, que me encantan, porque sartu alzara, atera alzara, egin alduz, arriba, eta orduan gertatu aldira pila bat gauza. Eta orduan Kili txiki asko gustatzen zait. Eta helduentzako arburuko indartsua, arbuloko herriak duen haundi baten historia asko gustatzen zait. Eta oso sorreran izan dudan ipuina da, asko maite dudan pertsonek kontatu didate, gero landu egin dut, kontatzen dut oso gustora, oso arabarra da, oso pataten ondoan, eta hori, eta bai, arburuko indartsuari mimo asko diot. Ke guai. Bai? Eta horrekin, nahi genizuen galdet, ez dakite, karo, aurrak, gazteak, helduak, publiko desberdinak okitze dituzu, ez? Badaukazu publiko favoritoren bat, badago zerbait resistitzen zaizunak, dices, oso ezberdina izan behar da, ez? Bada. Ez jakindasunetik esaten dut, baina suposatze dut ere bakoitzak emate dizula, como joku desberdina edo oso ezberdina da? Oso ezberdina da. Alduzu iaia dena berdin kontatu, Bueno, berdin ez, por favor, baina esan nahi dut. Nahi baduzu edo zein ipuin kontatu aldiozu edo nori. Baina umeekin gustatzen zait, bapateko zintzotasuna dagoela, de 0 a 100,
desde hau bukatu daia, ez gustatu, ipuinaren erdian momento klabean, me estoy meando. Dices, bueno, pues venga. Edo guraso bat ateratzen da, edo, bueno, pues pasan cosas. Baina egia da oso zintzoa dela de zero. Eta orduan asko gustatzen zait, porque gertatzen dena badakit ari dela gertatzen. Eta orduan hori guai dago. Eta helduekin asko gustatzen zait, etortzen direla, supuestamente nahi dutelako, eta orduan hasierako giroa oso lasaia, no, porque igual, ume batzuk ez dira etortzen nahi dutelako, eta igertzen da, desde luego, igertzen da. Gurasoak... Gurasoak, zer ez badute nahi, ez etorri. Nik esaten du gainera, hau ez da ikastola, ez etorri. Eta altzarete atera. Baina, batzuetan ez dira ateratzen, bueno, hor daude begirada batzuk horrela konplizeak, ez edes norena da guraso hau, edo norena da ume hau, baina, porque ere. Baina hori, zintzotasun hori da gozada bat, porque badakizu ari dela gertatzen. Nadie está... eta gero ez dago, ez? Eta helduekin, beti dago beldur hori, aber nola etorriko diren, heldu bat aspertzen bada, disimulatzen daki, orduan ere, baina egia da, helduak daudenean dela oso polita, porque igertzen da ere bai, eta daude igertzen da lasaitasun bat lortzen dela, badakigula helduon bizitzan oso zaila dela lasai, edo patxadas egotea ratito bat, eta orduan ere isiluneak dira oso politak, helduekin, geroko komentarioak, ez dakiz helduak gehiago kostatu zitzaidan helduengana heltzea, baina gero ere guai dago, gainera heldu, porque bueno, ja heldua gara. Zorionez edo zoritzarrez, ja tokatu zaigu. Baina. Eta guai dago, zen nik badakiz sentitzen den pertsona edo ipuin kontalari, edo kuentero, edo antzerkilari on bat ikusten duzunean, zer eragiten dizun gorputzean, eta orduan esatea, orain ni nago hori eragiten. Eta ikusten denean benetazkoa dela, eta ze, te pillao. Eta bai. Que chulada. Nera beak oraindik kostatzen zaizkit. Baina da, ez dudalako hainbeste egin, eta nera beekin ditugun ere reparoak, eta vienen los malotes, tal, gero oso rato politak sortzen dira ere bai, baina, hasiera hoiek ez dira zintzoak, ez da beraien gorputzekin, ez, porque nera beak tal, bueno, komplikatua da, bai. Komplikatuagoa da, eta orduan, beraiekin sartze hori, oraindik me cago un poco, baina, poliki bagoaz. Karo, zer interesatzen zaien beraiei ere bai, batzuetan zailagoa da nola rapatu edo nola ez. Eta hori, kontaketak oso zintzotasunetik direnez, se te nota que estás cagada. Orduan, beraiek ere, eta orduan, hasiera hoiek izaten dira pizka bat zailagoak, edo nik behintzat ez ditut hainbeste kontrolatzen. Baina nera beak ere maite ditut eta lortuko dut. Noski bai, proposito. 2005. Se viene fuerte. Bai, justo lehen egon gara komentatzen ez. Claro, gaur egun, beti ematen du gazteak direla beti lo peor, ez? Baina, gaur egun ere dinamikak aldatu dira TikTok 15 segundutan dena, ezakit, denboralizazioa, eta niri ere, geroz eta gehiago kostatzen zait arreta mantentzea, orain, gaztea, ez, de repente. Noiz behinka. Baina, daramagun abiadura hau ere trasladatzen da askotan, hortara ere. Atentziora. Bai. Eta, ezakit, uste duzu zentzu hortan ipuin kontalariaren figura arriskuan dagoela edo nobaritzen duzu aldaketarik? Arriskuan ez nuke esango, egia da, eta gehiago, guk esaten dugun bezala, ipuin kontalari dinosaurioak, denbora pila bat daramatenak, askotan daude, eske orain, ez dago hainbesteko atentzioa, ez dakiz zer, nik uste dut harrapatzen badituzu, oraindik harrapatzeko, unkitzeko, emozionatzeko kapasa gara. Orduan,
kapasa garen einan, oza, norbera, ipuin kontalari batek lan ona egiten badu, harrapatuko ditu ere, bai. Egia da, pues, batzuetan, pues, teknika desberdinak euki behar dituzula, batzuetan album ateratzen dut, beste batzuetan, pues, igual elmede ipuin sakon eta luze bat, esan dut, ostras, asmakizun bat, peñi, porque no se me están yendo. Baina, bueno, hori ere bada hitzaren inguruko jolasa, eta orduan, egia da orain nik meriendak, pues, fíjate, más que la atención, meriendak denbora guztia ez da dena egiteko. Eta orduan, orain gaude honetan, oza, batzen zaizkigu gauza guztia, ura edan behar da denbora guztian, cariños, edan gero, oza, kon, hombre, pues, ez da behar. Hori agian ez da gazteen ardura, ez da gazteen ardura, gainera. Fíjate. Eta gero gazteak ere... Es que imaginatzen. Gainera, merienda healthyak dira crunchy-crunchyak. Plastiko gogorra, eta zarata asko egiten du, eta klis, ni un plátano, mesedez, baina hori ere ez. Ez, baina, bueno, SMR. Batzuetan, ez, eta kontalaritza dela akzio bat, orduan, liburutegian ezin badajan, nirekin ere ez, edo jake gauden atentzioari, pues, ez euki muñekito bat, hombre, ez euki muñekito bat. Baina, bueno, hori ere ikasten da poliki esaten, edo gero bakoitzaren hortasunean badoaz hor esaldiak aurkitzen nola gelditu gauza bat, ez, edo... Bai, horre, ez mateko... Baina nerabeekin ikuste dut, nerabeak ere oso a flor de piel daude. Orduan, zeo zerrek ikutzen badute, zeo zer... hor geratzen dira ere, aunque sea para decirte que es una mierda. Ya, baina, pero... o para decir, no estoy de acuerdo. Baina gogoak dituzte ere, bai, gauzak bizitzeko, eta gainera, ipuina ez da, edo nire ustez ipuina ez da, gauzak nola egin behar diren esateko. Osa, nik ipuin moralinak, ez, mesedes. Orduan, horre ere... Beste mezu bator. Beste mezu bator. Merienda ez, moralina ere ez. Eta orduan, nik uste dut, ondo aukeratzen badituzu ipuinak eta gerturapen on bat badago eta lasaitasunez hartzen badituzu, gauza oso politasko gertatzen direla. Antzerkian, egon gara noiz behinka ere antzerki motza egiten institutoetan, eta batzuetan prestatzen dituzte galderak, ez? Gero egiteko. Eta batzuk dira una kaka, porque aukeratu dituzte lehenago. Baina, bapatean sortzen diren benetako galdera batzuk edo ez dute zer ulertu, eta saltzen diozu pizka bat, eta doa bere burua, zaten duzu, ostras, que gozada, porque, claro, daude gogoz ere bai, orduan hori ere, bueno, zaila baina gratifikante batzuetan. Bai, guztia mezela. Bizitza. Zintzotasunez ere, ez? Claro, batzuetan bai, batzuetan ez. Vale. Ze interesgarria. Bai. Piskat extrapolablea da beste lan edo beste movida. Bai. Bai, ez dugu egiten... Fantasia bat, bai. Magia edo... Osa, quiero decir... Bueno, edo bai. Edo bai. Taki. Depende. El dedo. Are gebara magoa. Sudurrak edu dizut. Imagínate, qué horror. Moralinak ez da sudurrak edu ere. Ez baina. Ez, magia oso guai dago. Aldarri, osea, de repente. Vale. Eta, Ane, ze momentutan, porque, claro, a ver, kalean jaso dugun informazioa izan da, Ane ipuin kontalari, y de repente, Ane antzerkilari. O sea, ¿cuándo ha pasado esto? Nola izan da? Pues... O sea, zer pasatu da? Ba, egia esan, hasi nintzen ipuinak umeekin. Gero apuntatu nintzen antzerkira, mostrenkara. Jasonekin, dela orain gure lesbobeuko zuzendaria, beste musu bat, Josuni lehen, eta orain jasone, que se vea. Ay, qué mal. Bueno, da igual. Patata bat da, Ane! Jason, ez pati. Eta hasi nintzen eta jolasean. Oso urduri jartzen nintzen, baina bueno, tal y cual. Eta gero esan nuen, ipuinak hasi nintzen ni heldu bezala entzuten, eta orduan esan nuen, ke guai, helduei ere kontatzea. Eta orduan, hartu nuen gazte sortzaileak beka, Itziarrek alderekin egin nuen Araba inguruko ipuin kontaketa saio bat, oso ondo atera zen, oso guai, eta esan nuen, bueno, pues hemendik aurrera helduekin ere bai. Jarraitu nuen antzerkia egiten, eta oso urduri,
baina utzi nuen antzerkia egiteari. Wow. Porque, bueno, claro, utzi nuen helduentzako ipuin saioa egin aurretik. Porque oso urduri jartzen nintzen, eta bakarrik zen tailerra, baina jo, takikardia. Eta gero egin nuen, helduentzako ipuin saioa oso ondo atera zen, eta berreskuratu nuen antzerkia. Eta horria, porque kendu nien helduen ez naturaltasun horren fobiak heldu nuen. Porque yo decía, claro, es que egon algara horrela. Es que zaila da. Bi ordu egon algara horrela, diciendo por dentro, qué mierda. Tal cual. ¿A cuánto estará la mandarina? Claro, eta nik esaten nuen, imagínate daudela horrela, pensando la mandarina. Eta orduan, baina behin fobia hori kenduta esan nuen, bai, antzerkiaren, bai. Eta orduan Jasonekin beka berdina eskatu genuen, porque Jasonek esan zia, si hay dinero, se trabaja, si no, es una broma. Eta orduan lortu genuen dirua, Josune Benez de Mendizabalekin egin genuen, eta Kitxe horik ez gure lehenengo obra, eta bizioa jartu eta zegoen. Eta antzerkia, pues, es que, claro, antzerkia da taldean, zorionez da nahi duguna ere bai, nahi duguna, orduan bihurtu da oso bizio handia, eta oso asko gustatzen zait. Eta orduan horri izan zen salto hori, ipuinekin ausartu nintzen helduen gana joatea edo egitea, eta ja gero antzerkiarekin eta konpainian, dije, por supuesto. Beste musu bat hemen. Publiko helduari. Ez dut heldurrik, ja. Así que denok joatera. Eta, bueno, claro, galdetu behar genizun, eroso zauden hor. Bai. Ja, bai. Bai. Superadísimo. Beti jartzen gara urduri, beti daude zalantzak, gure burua epaitzen dugu denbora guztian, zeari nahi zen egiten, gustokoa izango da, ez da izango, pena merezi du, son txorradas, claro, eske dira gauza pila bat, baina la ere gero taldeko babes horretan, eta disfrute pertsonalean, porque, claro, guk egiten ditugu sorkuntza guztiak, ensaio guztiak, eske oso ondo pasatzen dugu. Orduan esaten dugu, bueno, pues, que no le guste. Ez da etorri, no pasa nada, jende asko gara. Orduan. Eta jendea etortzen da, eta gustora dago, orduan, bueno, pues, bai, kriston bizioa da antzerkia. Baina hor, feedbacka jasotzen duzu, nola egiten duzu lanketa hori, no? Porque imaginatzen dut, zaudetela egiten antzerki bat, prestatzen, pin-papun. Karo, zuentzat izan daiteke, zeuse superguapoa. Ja. Eta de repente aurkezten diozun horbaiti, nola neurtzen duzue hori, badago, nola egiten duzue? Zen iruditzezek komplikatua. Nik uste dut, egiten dugunean, ja, giroan sentitzen da, ziba o no, edo gero ere oso urduri jartzen da publikoa, batzuetan egiten dugu barre sentitzen dugulako, inkomodo gaudelako, no sabes, edo ni siquiera te ha gustado, baina dices, que pobres. Eta orduan, gero hori ere, esan behar duzu, bueno, ezin gara fidatu, ateratzen gara ikustea, ze polita, bueno, ya veremos luego, no? Osea, hitz egingo dugu geroago kafe batean, o lo que sea. Egia da hori, egiten igertzen dela feedback bat badagoela hor, ja. Gertatzen da askotan esaten duzu, joe, que publiko más oso, no? Eta gero, oye, muy bueno. Ah, vale. Eta, bueno, pues ez duzu. Se ríen así. Eta beste batzuetan, ai, asko gustatu zait, eta geratzen duzu. Pues no ha funcionado, porque orduan, pues saia da, baina gero ere publiko lagun asko daukagu, zintzotasunez ere hitz egiten diguna, eta bueno, bai, pues igertzen da, bolo batzu dira hobeagoak, baina gero ere badago gauza bat ikuste dut, gero eta gehiago sinistu behar duguna da. Hau da gure movida, eta zintzotasunez egiten bada, ostia, zeo zer dago hor. Eta normalean beti egongo da norbait, edo zeo zer, benetan esaten dizuna, que sí, que pena merezi du. Baina oso relatiboa da, eta karo, norbait iruditu alzaio, improvisatutako txorradarik txorradena, eta beste batek esan aldu, ostras, como estaba todo ahí, no? Pues... Claro, bai. Baina, bueno, intuizion ere bai, itxarle jeta. Shakirak esan zuen, ja. Lana eta jeta, ez? Bai. Zer esaten zuen Shakirak? Las de la intuición. Ah, las de la intuición. Es la desfacturación. Digo, bueno, ahí vamos. Pues bueno. Bueno. Bai. Eta, claro, honekin lotuta, ez dakit, anekdotaren bat daukazu edo zerbait gertatu, hau da mitikoa, eta beti, bai, de repente.
El diario de Balea. El diario de Balea, bai. Jo, eski anekdotak pila bat, pues... Zerbait kontatu daitekena Balean, Bai. pasatuena, jo que sé, antzerkian, ez dakit. Ba... Eski... Bueno, gero erantzun. Batean horrela, de repente, ezin desitz egin. Oie, kasko, bokaseka man, de repente pila bat. Justo azkenengo antzeslanean, 2024ko azkenean, negoen kriston katarroarekin. Eta, bueno, luego vemos si cortamos o no. Premio bat egon zen. Premio. Vale. Eta nire egon kriston katarrazoarekin. Eta joan nintzen farmazia, digo, es mi último bolo, egon barna izondo, dame algo fuerte. Eta esan zian frenadol. Y digo, es porque lo kartzen naiz frenadolarekin. Que no se sabéis, el gatik dice, tranqui, hay frenadol forte. Y digo, vale, frenadol forte. Vamos, peña. Eta goiz horretan hartu nuen frenadol forte. Hostia, frenador forte. Fortea da, ez? Fortea da. Bai, Ni, claro, nengoen urduri, orduan ez nekien norarte zen urduritasuna, norarte zen forte. Eta orain, claro, baina zin nintzen, Bai. que no me podía pintar la cara, porque nengoen horrela. Y yo, yo erago pizka bat urduri. Eta, claro, azten gara, justo, 5 minutu lehenago, ateak irekiko ditugu mostrenkan, egiten genuen, dadaulala, espectacular. Eta nila horrela, jo, Josune, esto va mal. Eta zen, Josune, utzi behar dut urbotila bat, 35 minutuko antzeslana, utzi behar dut urbotila bat, eta aurkituko du modua joateko, si no puede hablar. Eta Josune, vale, egon lasai. Vale, uste dut botila, azten gara, arrela. 35 minututan, lau bider. Eta nuen nura. Wow. Osea, sinceramente, probatu ditut droga fuerteagoak, o sea, suabeagoak, de verdad. Izan zen oso gore. Eta gero gainera, hartu nuen beste bat, ja, urduritasunik gabe, herriro! Ego, zer da, Eta zer dauka? Forte. Kafeína pila bat, edo ez dakiz zer duen, baina frenador forte, kontuz. Probatzeko gogoek. Bai, 35 atera nintzen frenador. Galiztia da, ez da galiztia, bai. Bueno, es que sobre asko daude, oparituko dizkizuz, bai, ez ditut erabiliko gehiago. Baina, bueno, gero, pues, blankazo txikiak, gogoratzen ez ondoko gelan, zegoen aulki bat, eta aldatu nion atzekaldean, ze genituen 3 biombo, eta atzekaldean aulki bat, eman nion buelta aulkiari, nion Josuneri abisatu, eta, claro, Josune jeitzi zen gauza bat hartzera, Poing! Eta esen izan horrela, izan zen horrela. Eta de repente Josune odol pixka batek, y ¿qué pasa? Eta ostras, gero, vale, abisatu barga, aulkia mugitzen gunen abisatu, ez dakizer, gero horrelako pila bat, eta blankazos, Josune ahí con el ojo, y yo, bai. Eta, baina, bueno, oraingoz, frenador forte, marcando tendencia. Wow. Hostia. Behitu... Nuen espero. Horrelako anekdotarik. Ja, ez dakit... Oso ondo. La última. A ver, 2025, ¿qué pasa? A ver, kontatuko diguzu aurrerago. Bueno, kontatu nuen... Bueno, es que no. Quedau con ganas. Erderaz kontatu nuen Irunen, nire nengo aldia castellanos kontatzen. Eta, bueno, esto va a quedar fatal aquí, pero... Eta esan nuen, ande. Se dice anduve, claro. Eta ikusi nuen de repente Irungo publiko bastante zegoen, así como... Y yo, anduve. Eta dije, madre mía, hija, qué poca práctica. Baina, bueno. Eta ya, así como... egin duzu erderaz? Bueno, bizan batean ere egin nuen hemen Gasteizen euskeraz. Oi, erderaz. Bai. Baina bestela beti euskeraz. Bueno, orain noa de gira a Toledo. Toledanos, toledanas. A Pirillan nos vemos. Así que a ver si... A ver si anduve. Bueno, ya tendrán familias. Beitu. Pues... Bueno, mi primera gira. Internacional. Anduve de gira. Anduve en Toledo. Tope. Bueno, hainbeste barre egiten ari gara, ere geratuko garela... Edango dut zure basoa, gero. Hartu. Bueno, eta orain esaten duzula Toledo eta tarteka aipatu dugu gaur patata,
Yes. Mai gainean egon da, 2 baino gehiagotan, por lo que sea. Uste dut gure programa guztietan, Bai. hau ateratzen dela. Bai, eta bestela bilatzen dugu modu bat. Baina, bueno. Imo da, horrela daukagu. Baina, gaur... A ber, eske alean gaude. Alean gaude, eta... nola esan genezake hau, a ber. Patata da bide bakarra? Adibidez. Hori da... Zer kontatzen diguzu pataten inguruan? Claro. Badaukazu zerbait kontatzeko... Bueno, egin genuen investigazio oso sakon bat patatekin, Aitor Binagretekin batera, zan ziguten egin antzeslan arabar bat, eta egin genuen euskeraz eta patata. Bastante ondo. Bige bilau. Izan zen oso zuzena, bidea. Eta ostras, hasi ginen patatekin jolasten, eta patata balio du edo zertarako. Ondartzan, seguro, alduzula zer egin patata batekin, mendian, hemen, itxasoaren erdian ere bai, pues, eske patata edo zertarako balio du. Bai, eta hasi ginen jolasten, eta atera zen antzeslan ban patata minak, eta barrepila bat egiten ditut Aitorrekin ere bai, patata minetan, eta 2025an Erplaza berriak ezagutzen ditu. Anda, epa. Eta nolakoa izan zen, sorkuntza prozesua jolasaren bitartez izan zen, ez dakit, ikusi dut, bueno, oso ez, baina zati batzuk bai, la verdad, oso barregarria, benetan. Esan behar nuen, eske jendeak esatit barre egiten duela, eusen mobidekin, hori gezurra da, oso selektiba naiz, peña, bai, barre egiten du, baina selektiba naiz. Eta honekin, ikusi nuen, atzo, arratsaldean etxean, Perfecto. Y parecía una loca. Cualquiera que me viese. ¡Anda, lo ha dicho! Bueno. Kontatu pixkat, ez dakite, nola, jo que se, sorkuntza prosaren inguruan, edo, bueno. Bai, argi genuen, arabara rotasun batetik nahi genuela egin, ez? Aleak ia bota zigun proposamena, bazkideak parriba pa abajo, baina gara genuen, bueno, bai, baina araba eta patatak, eta ja, bale, tanta tonteria, hombre. Eta orduan, pues, hasi ginen jolasten, egia da, ingurua, sorkuntza prozesuak nire inguruan beti dira jolasetik. Ez da inoiz lehenengo testua, edo horrela. Eta orduan hasi ginen, venga, arabarri izateagatik zer gertatu zaigu, ez? Pues hori, besta arabar bat euskeraz, madre mía, que exótico. Bai, bueno, eta patataren saltzaile frustratu horren idea horretan sartu ginen ez, ez zaila patatak saltzea eta arabatik ateratzea eta zer egin dezakegu patata guzti hauekin, zer egin aldugu sorkuntza guzti honekin, zer egin aldugu, eta orduan, jolasetik atera ziren, eta egia da Aitor Binagretek eta nik egiten dugula edo zer, eta grazia erdia egiten badigu, esto entra. Piskat ikusten da hori. Eta orduan, karo, saltzen ziren gauza pila bat, eta txerrada bat egiten genuen, ja pizka borobilduta, eta de repente beste txorrada bat horren inguran, eta orduan izan zen, batiburrillo handi bat egin, gauza pila bat sortu, eta gero esan genuen, bueno, hau, humore absurdo batetatik eta kontatu nahi dugun, ez da ezer oso zehatza, dira bi, patata saltzaile, patatak saldu nahi dituztenak eta ezin dutenak, frustrazio hori araban, euskeraz, eta 10.000 gauzekin ere badugu, orduan, esan genuen, venga, pues gero emango diogu forma hor salmentako toki horretan nahi duzula bakarrik erakarri jendea hain note binen itxuzpi. Eta orduan oso jolasa izan zen denbora guztian. Eta momentuan ere bada, beti dago improvisaziorako tarte txiki bat, eta hasi aurretik normalan esaten dugu, a jodernos. Como a pillar. Eta orduan, porque hor sortzen dira ere gauza pila bat, eta badakigunez, begirada batekin edo, atera algarela edo bestearen, que te caes, igora, pues ya está, orduan a pillar. Eta hori guai dago ere, bai. Vale, eta lortu zenuten azkenean Durangoko azokan postua jartzea? Oraindik ez. Baina... Peña! Nik badut iruditegia bi basurde, eta baia, eta guatzetik. Gustatzen zait irudi hori. Gehien urrundu garena Bilbo da. Ostras, pasatu dugu... Pasatu dugu muga. Muga. Bai. Oso harrera ona, oso harrera ona. Behitu. Egia da. Behitu. Esaten genuen, karo, arabar umorea ere nola hartuko dute. Baina, bueno, barreak egon ziren, gustora egon ginen. Bai.
kafe antzokian, Hola. argiak, la Guau. leche. Bai, oso plaza ona. Hor ere, beste proposamen bat, patata minak. Euskal Herria handia da. Bai. Eta patatak oso Arabatik goxoak dira. mugitzeko. Oso. Vale. Eta... Zerbait esan bazen. Ez gainera, eske lehen patata asko jaten nituen, ze, karo, erosi behar dituen patata pila bat. Egia da! Eske lehen egon zarete pataten inguruan, eta, karo, egia esan, patata asko jan izan ditut. Ze, erosten genituen 5 kiloko patatak, eta Aitor Binagretek ez ditu patata gehiagi jaten. Nola ez ez? Eta orduan eramaten dituenik patata pila bat. Traicionera. Musu bat emendik ere bai, Aitor Binagret. Baina, la porrusalda me la comía yo, Wow. Eta orain, sponsorra daukagu. Gama Supermercados. Wow. Ez daki ze kale den, Gamakoa. Pinto da. Pintorería kalean. Gama Supermercados. La mejor patata a la besa. Epa. ¡Ay, que ha dicho! Eta bueno, orain, patatak jaten ditut, baina ez eito arte. Claro. Gero zeuskaten hor, sustrai batzuetan erabili izan ditugula, sustraidunak, baina, bueno, egia esan ja patata... Nik lan egin nuen ere patatekin. Bai? 3 urtez. 3 urtez? 2, zaketan izan bai. Jasotzen? Tortillak egiten. Tortillak egiten. Pero era un mundo, Ojo, Qué Patate cocción. mundua oso desberdina dira, osea, flipas. Bai. Para hervir, para freír, Acompañamiento, ez... Nik ez dut patatekin lan egin, baino nire familiak historikoki, bai. ¿Cómo no? Fíjate. Ya está. Hor lotura eginda. Joder. Orain, bueno, hori, ari gara bastante barre egiten, niri tarteka gero kostatzen zait urrengo galdera sartzea, porque nago hor barrearekin. Eta, claro, aipatu duzu ja ez, humorea egiten duzuela. Claro, ze pasatzen da. Humorea, euskeraz, araban... Josuneria hau ere galdetu geniala, Bai. zera daukagun, ez dakit, osea, mugitzen gaituen zerbait da, osea, ematen du, jendeak ez dakiela humorea jasotzen, humorea egiten, osea, algo pasa. No sé, zuek hausnarketarik egin duzue, ez... Euskal Herria mereziki humorearekin zerman daukagu. Gero, igual Toledora zoazenean ere emanaldi guzu beste feedback. Baina, a ver, gero... A ver, Toledo, kontuz. A ver, Toledo, o sea, ya... Hor navajasko dago, a ver, ¿qué va a pasar? Ba, humorea, a ver, es un temazo humorea, Bada. Se gainera humore desberdin asko dago de 0 a 100. Baina nik uste dut humore asko dugula egia esan. Osea, bueno, denoi gustatzen zaigulako barre egitea, sentsazio atsegina da, konexio bat sortzen da, de repente, baina egia da, eta antzerkiarekin ere, ez? Porque igual antzerkia, jendea doa pizka batzuetan, uy, no voy a entender nada, uy, zer izango da hau, gauza moderno hauek, edo zer esan nahi du honek, edo ez dakiz zer. Eta orduan batzuetan, jendea dator erdiserioa izango balitz bezala, claro, ez. Orduan, batzuetan, barre hori apurtzea kostatzen da. Edo egiten dugu barre, pero como pa dentro, no vaya a ser que, porque, claro, gu batzuetan serio egiten dugu humorea. Baina, claro, para que te rías tú. Pero... A ver, amore. Eta orduan batzuetan jendea, izango da orain barre egiteko. Cuando quieras, claro. Eta orduan da, batzuetan... Eta humoreari esaio ematen garrantzi berezi bat, edo ez da importantea, no es como una chorrada. Eta, baina gero, importantea da barre egitea, eta gainera barre egiten dugu zehozeren inguruan, eta orduan ja, hor zehozer gelditzen badaia, gero hausnarketak eta tesiak etorriko dira gero, baina, txika, osea, ja, zehozer mugitua dago hor, ez? Eta, baina, bai, batzuetan... Ez que sustentasun badago... Bueno, ez dakiteo, nire pertsepzioa da, dagoela jende bat, hori ba, como itxurakeriagatik edo, osea, como ezin den atera bere paperetik, eta orduan askotan da, como, peña, ¿cómo nos está riendo esta peña? Osea, no? Osea, dagor, ez dakit ezintasun baden, ez... Ja, batzetan igual, como pentsamendu gehiegi dagoela. Nik beti hasieran gehien bat, claro, etortzen ziren nire gurasoen laguna, y yo decía, madre mía, que no sé si lo van a pillar. Bueno, edo ez dakit, beste jende bat. Eta horren esaten nuen, ez etorri ezer ulertzera, etorri a lo que venga.
ez? Osa, igual antzerkiari edo humoreari jartzen diogulako ere helburu bat, edo zertarako, edo ez dakiz. Ez, ni nago hau egiten, hau kontatzen, eta gero, gelditzen bada zerbait, hartuko diozu igual lekua, edo emozioa, edo zergaitik egiten duten hau, baina etorri lasa, osa, ez da... No sé, ez da makroekonomiako simposio bat. Ego lasa, estamos a pasarlo bien. Baina gauza pila bat esaten dituzu. Claro, gero ere esaten ditugu, edo nahi ditugu esan, edo batzuetan esaten ditugu. Baina bai, batzuetan behar dugu helburua eta zertarako, ez? Eta da justo, pa que no pienses. O sea, o pa que pienses, baina, no? Baina, bai, ere pentsatzeko, baina ez bereziki ateratzeko, claro, es que, hori gero etorriko da, edo igual etorri da bitartean, baina igual ere helburuak eta gauza hundiak ditugulako buruan eta rato batean lasai egoteari ez diogulako ere garrantzi asko ematen, eta igual etorri lasai. Ja, baina batzuetan zaila da, Eta esto no es para mi público, también oímos mucho. Ya. Tú qué sabes, ¿no? Batzuetan nola hartuko duen jendeak, igual momentua da apurtzeko historia linealak, begira ni puntutalera naizela, baina bueno, osea, apurtzeko historia bat eta bakarrik egiteko egoera bat, edo gauza bat, edo gauza pila bat, a lo loco, gero hartuko dutenak zentzua edo ez, baina bueno, pues humorea experimentazio bada ere bai, a ver qué pasa, eta bueno, ya no sé, ezakit. Ja, nik uste ere batzutan gaudela igual zurruntasunean eta bete behar horietan eta gustatzen zaigula como gorputzera pasatzea eta osea, niretzako humorea gorputzetik pasatzen da, pero bueno, no sé. Ja. Bai. Bueno, dena berez. Bai, pero para mí igual ez dena usten da hori, behar duelako zertarako nagoen ni hemen, edo zer eskaintzen ditonekora, osea, igual sobrepensado todo. Orduan, claro, azten basara horrela, ezin da jaitsi ezer, baina baldin basaude edozein momentutan norbait estropezu egiten du kalean eta nos entra un poco la risilla, o sea, seamos sinceras. Daude gauza batzuk beti... Pues ya está. No pasa nada. No se ha caído. Oh, sí. Eta grabatuta dago. Eta jarriko dut buklean. Bueno, en fin. Ja, ez dakit humorea un temazo, bai. Hortza gabiz. Sakondu genezake gehiago, baina... Bai. Bueno, hasiera bezala. Bale. Nola goaz? Nik galdetu nahi nizun, en plan, zer da? Juan eta etorri, Johan, zakit, en plan, karo, humorea egiten duzu, kasu honetan, eta humorea euskeraz, non eta araban, eta arabatik kanpo. Bai. Zaila da erreixa, ez dakit, osea, como, zer da gor? Jende askok ikusten du bere ama hizkuntzan ez den hizkuntza batean eta humorez, orduan, karo, burua dago topera, porque dago ulertu nahian, antzerkia bera, que ja, komplikau batzuetan, gero hizkuntza bera, segun nor, ere, pues, izan daiteke pixka komplikatuagoa, eta hirugarren astu zait, baina... eta gero humorea, hori da, humorea, que es de lo que hablamos. Orduan, claro, batzuetan zaila da... osea, konboa ez da erresa, baina ala ere, bueno, pues lortzen dugu, eta bai, humorea euskeraz eta araban, pues guai dago. Eta nik esaten dut, Juan, desde luego. Baina, me quedo con Joaquín. Juan esaten dut ere bai. Zu? Pues ere ez. Triangelu bat egitearren. Derbete, Jun. Jun. Jim eta Ñam. Jin. Juan, ¿no? De toda la vida. Juan incluso. De repente, ¿no? Jota. Claro, sin más. Bai. Zerketa txiki bat, ¿no? Bai, ya, bakoitza katera dezala. Ez baduzue harrapatzen, pues, no sé. Zerbait duzue pendiente. Etxeko lanak. Bueno, eta orain amaitzako arazi emango diogu. Zure spoiler, spoiler promo moment. Vale. Eman baino lehen. Ez dugu amaitu. Araba test, azkar bat. Araba test, Araba fest. Bueno.
Claro, patata gustatzen zaizu, arabarra Por supuesto. zara, osea... Te toca. Dale. Te toca. Bota. Lehenengo galdera. Hau, galdera azkarra dira, Bai. Zein da arabar baten mukurua? Mukurua zer den? Galdetuko zu. Gaiztoa da. Ez kezkatu. Ez dakit gustatzen. Erantzuna dauka. Mukurua. Mukurua. A ver, zer da? Kolmo. Espainolez, kolmo. Mukurua, claro. Zein da arabar baten mukurua? Hombre, almidoiari alergia izatea. Wow. Vale, azkar. Hurrengoa, venga. Zenbat modutan galdetu dizute nola dakizun ainondo euskaraz gasteiztarra izateko? Zenbat modutan? Infinito, osea, pila bat. Eta inkluso araban. Wow. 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 Osea, batuan ere esan ditate. Wow. Niri duela gutxi esan zian gazteiztar batek, eta gero bera ere geratu zen, en plan, mierda, egin dut. Ez que, bai. Vale. Barruan dara mago, batzutan. Pesada batzu gara, benen nos encanta esta pregunta. Bai. Ez dut ezago zenbat bider egin duan... Zer? Es una broma solo para mí. Pues Ahora ezago zenbat diru daukaden eta zenbat sexu harreman eukituan, perdón, esto ha sido una mierda. bueno, eta adersaren razistagoa edo matxistagoa ez dizu galdetuko ere. Venga, barkatu. Bai. Baino lodi batzuk ere gaude ben, jo que sé. Interneten. Broma hori. Broma, tal, cosas. Vale. Hori, urrengo galdera, venga. Jaio, follatu hil. Jaio musikai, jaio... Vale. Mercedes, Alavés, Baskonia. Y yo digo otra. No. Digo, ez mardu beste trio bat. Ai, jaio! Ez que esan dut jaio, da eskondu. Jaio? Idatzi du jaio. Eskondu zen, bai. Jaio follatu hil. Mucho más moderno. Eskondu follatu hil. Norekin... Eskondu follatu hil. Norekin. Norekin, bai. Follatu eta norekin hil. Eta nor hil. Mercedes Alavés, Baskonia. Alavés o Baskonia. Hiru hoietatik. Bai. Dios mío. Qué complicado. A ver, Eskondu, Humore absurdoa. Mercedes... Esto va a costar, ¿eh? Mercedes, Alavés, Baskonia. Wow. Eskondu. Pues Mercedes, que tiene dinero. ¿No? Mercedes Eskondu. Nos gusta. Pues follatu Alavés. Ahora alguna buena espalda por ahí, no sé. Eta... Gola txutatuko dute. Eta hil Alavés, bai. Hil Alavés. Bai. Hil ya Alavés. No, baina... Alavesekin follatu, esan duzu, Ez ez, Baskoniarekin follatu. Ah. Bai, Baskoniarekin vale. follatu eta Alavés. Ah, vale. Hil. Por milla. Ya no hay un deportivo. Vale. Zutela daukazu, zurea pentsatu duzu. Claro. Evidentemente, ez dut pentsatu. Bueno, berriro, eskondu, follatu eta hil, ojo, Ojo, beste irukote bat. caminante, torero eta celedón. Figuritak, Gasteiztarro. Prestatu. A ver. Caminante dirudi, silla, respetuoso. Escondu con el caminante. Vale. Estos amigos. ¿Vestido de pintor o sin vestir? No, sin vestir. Folklore gabe. Natural. A pelo. Sí. Gaur dagoen bestela. Ogo gara camping nudistetara, etorri. Denbora asko pasatuko duzue. ¿Qué pasa? Qué pobre. Gero, hombre, es que entre el celedón y torero, ostras, Billy. Niri egia da, toreroaren... Exotikoagoa da. Baina pose hori, Iruditzen zait hot. Es complicado. Es que celedonekin ere... O sea, Tiene un paraguas, piénsalo.
Bueno, es que tiene capa. ¿Qué va? Yo follo con el torero. Es que nire ustez jot da. Más de que hablar y eso, porque es que Celedón. A ver si les ha atendido con el carri. Orduan geratu da, follatu toreroarekin. Muy mala la besa estoy siendo, vitoriana. Baina, bueno, hau broma da ere. Vale. Por si acaso. O me escucha mi tío ahí. Por favor. Ni a la vez ni me Celedón. Bueno, egia esan, ja, aterako gara jaio, osea, jaio berriz. Es que ez duzu borratu. Ezkondu, follatu, hilontatik. Vale. Eta urrengo galdera da, azkar, zein da VTV-ren esanahia? Vitoria de toda la vida. Gauza, etxean prestatu dugu hau, eta esan dut, Laurak... Ai, ahora sí, es que... No voy a decir. Es Tiene esto y todo, ¿no? Ah, no, eres Vitoria. Te lo hago BI. Es clase. Lío. Pues... Muy fuerte. Pues bai, pues yo qué sé. ¿Es de quién? Es que ni gasteiztarra naiz, ez naiz vitoriana. Cariño, de repente. Ja, izan ziteken... Ez dakit, pues... Bueno, ez ya, du jakin, pues da hori, no pasa hori nada. da. Hori da. Ibais a pillar, Ni ere gasteiztar txarra izango nintzateke, jo que sé. Gero, urrengo Azkena. galdera. Azkena, Eta azkena, bai. Ah, bai. Vale. Ane, lehen zeu zer ja bota duzu, baina zenbat patata mota ezagutzen dituzu. Te vamos a pillar, Esango ditu dakizkedanak. Bai. Bota. Agria, Mona Lisa, de cocer, de freír. Gero daude patata handinak, patata txikinak, patata kaltufer puffer, Patata zurituak? patata zurituak, patata lokaztuak, eta patata sara riojana. Amar. Ez dago gaizki. Ez dago gaizki. Ez dago gaizki. Aitor Minagretek zerrenda osoa daki, baina me he quedado con esas. Baina ez dago hemen, orduan. Ahora me sé yo más. Bueno, Ane, jo, ba, ze ratito ona pasatu dugu. Bai, egia esan, daukat irakasi Renadal. mina. Nik uste dut barre gehiago egin dugula itzegi baino. Bai, eta gainera guk ez dugu egiten barre barrurantz, orduan hau geratuko zen oso baino, Pues sentitzen dugu, no, sentitzen dugu que no, No, a ver, sentitzen sentitzen nada. Entzun behar dira barreak. Eta Hori. kontagiasoak direnak dira una gozada. Barre kontagiosoa daukazuen pertsonak, etorri gure antzerkiak ikustera mesedez. Lehengo lerro. Ze asko laguntzen du, ja barre badagoenea, ja tos alegria, hombre. Hombre, Bai. hombre. Así que sorionak zuen barren gati. Toma. Bueno, Bai. eta amaitzeko, ja esan dugu gara ziklean. Bueno, ez daukagu beste zer esateko. Hau, ez? Ah, bai, Me bai, toca. bai. Primer plano, aquí. Claro. Kamara. Orduan, Ane, izteko. Bueno, igual beste zerbait ere bota nahi duzu, igual kontatu digu nahi duzu zenbat diru daukazun edo, ez dakit. Baina bestela. Proba txar bat izan markatu. Baina bestela, ez dakit, zertan murgilduta zaude orain, gauza batzuk kontatu diguzu, Laster Toledora. Bueno, Toledora. promo. Sartu Vale. hemen. Ba, oso serio nago lesbo berekin, umore absurdoa egiten, oso gustora, da, la, ikusi behar duzue, porque hizkuntzaren inguruko antzerki bada, dadaismoaren garaian kokatu ginen naiz eta gero, igual dadaismoa, pues bueno, baina, eta hor egiten dugu hizkuntzaren inguruko manifestu importante bat, zertarako hitz egiten dugu, zer esateko, ze bla bla bla, erabiltzen dugun batzuetan, dadaistak esaten dute hitzak, gerra bat ez badute gelditzen zertarako balio du hitzak, pues bueno, ahí estamos, durísimas declaraciones. Eta hori da daulala, les bobe, vamos, medio corazón de vida, ya, me han dado.
Eta gero pertsonalki, bueno, Arabasan ahoskotasun taldea daukagu, narratzaile batzu gara, arabarrak, euskeraz, eta ipuinen inguruan egiten dugu lan, aurten eskola sortu dugu, Arabasaneko eskola bat, kontalaritza eskola bat, porfin Itziar Rekalderen ametsa bete dugu, eta oso posi gaude hilabetean behin batzen gara, topaketak egiten ditugu, hilabetean behin ere, bigarren astelenean uste dut, Dendaraban ipuinak programatzen ditugu, etortzen da Jose Campanari, Aitor Binagreta datorren astelenean, bueno, ez dakit noiz emetutuko den, baina bueno. Eta ipuinaren inguruan asko ikasten, asko murgiltzen, aber berriro hartzen dudan, porque antzerkia taldean denez, pues, denbora asko eskaintzen diot, baina, karo, ipuinak oso pizka solitarioagoak dira, eta orduan, pues, euki bar da más fuerza de voluntad, cosa que es complicadísimo. Eta orduan, bueno, pues hortxe gabiz, baina bai, gerturatu ipuinetara, Arabasan ahoskotasun elkartea da bizio bat, eta patataminak ere hor daude. Laster banda municipalarekin egingo dut, antzeslan berri bat. Bai, así como una locura. Baina, bai, martxoak 16. No? Ez dakit, Ibai Ondon uste dut, baina, eta bai, kontola banda, hor, ni hitz egiten, bestea jotzen, divertido. Super. Baina gero dauzkat proiektu pertsonal oso politak eta nagoela hasta arriba de amor con eso. Dauzkat motzean La Ester sortu nuen, eta gero lusatzeko aukera eman zidaten, eta La Deskarada sortu dut, antzeslan bat, memoria historikoa, feminismotik oso... Bueno, harreman oso zuzena, feminista garelako, que vas a hacer, verdad? Humorea dauka, memoria historikoa, eta mamaren inguruko historia batetatik, bera kontatzen zuen pasartetxo txiki bat, gartzerara joaten zela, bertakoak laguntzera, bisitak ez zutenak, eta horrela, eta berak beti kontatzen zuen historiatxo bat, hor gertatzen zena, zaindariarekin, eta ni historia horrekin egon naiz urteak bueltak ematen, eta azkenean taiertxo bat egin nuen Baratzako aretoan, metrokuadrokakoekin, oratera zen pieza, bueno, gero landu nuen pieza motz bat, La Ester, nire amamaren historiarekin, eta gero ja lusatu nuen, eta La Deskarada daukat. Martxoak 6an, egongo da 6 edo 7 ez nago seguro, Landatxoko gizartetxean egongo gara antzesten, eta, bueno, egongo naiz, bakarkakoa da, baina... Humore asko dauka, memoria historikoa, unkitzen du, egingo duzu barre, oso narraziotik dauka asko, baina antzerkia ere badu, oso zuzena da, oso erosoa, vamos, que ez da oso gertuko antzeslana da, eta oso pozik nago, gogo asko ditut mugitzeko, eta Euskal Herri osoak ikusi desan, eta ezagutu desan nire mama, eta bai, oso pozik nago La Deskaradarekin, etorri basaret ikustera. Vale, apuntatuta. Hori da. Eta egin dudan guztietan ondo atera da, jendeari gustatu zaio, unkitzen du, egiten duzu barre, ya lo he dicho, ¿verdad? Bueno, La Deskarada. Esan. Eta nik uste dut, bai, proiektuak oraingoz horrela. Pues super. Bai, bestela, ikusiko duzu Instagramen. Zuk zerbait promozionatu nahi duzu. Ez, ya está. Ez daukate zer, ya, después de La Deskarada. Bueno, espera, zati zuen planak orain, egiteko, ez? Bai. A mi eskeran, bastar bat izan da. Bueno, agos, vale. Bueno, lagunok. Hostia, es que, wow, zelako dejecito. Ematen du, de repente. Bueno, pues hori ez, mi esker, gaur gurean izateagatik, hemen gurekin, eskertzen dizugu benetan. Bueno, ya pegatu izan. Eskerrik asko. Mi esker, oso gustora gara. Bai. Mi esker, eta asko antzokietan ikusiko gara. Antzokietan. Egin barri. Joan antzerkira, que está guai. Ikasi bigarren abizena ere bai. Gonzale de Ashburu. Eta gur.